Gauan, ongi etorri Gau Pasa podcastaren zazpigarren atalera, deia hor gira. Bada eta Euskal Irratian podcasta da, eta hemen gira beti bezala, Olaia eta Pelirekin. Olaia eta Peli, gauan, nola ziste? Zuasi. Ni ongi, emozioz betetako aste batukan dut. Badu hilabete batzuk 28 urte bete ditu ala eta gazte txartela kendu diatela trenetik. Eta orduan gazta naizela frogatzeko joan naiz skateparkera eta larrialdietan bukatut. Beraz hori, aste emozioz betea eta... Besoan ez? Egin duzu Bai, besoa zauritut. Baina ez dut deus hautsi, beraz ezingo dut flexatu nire esku zauritua skateparkean. Zehaztekoa da, ondela pentsatzen behar zuela atela bat edo zerbait ekarri podcastan hori irakusteko, baina azken finean Ez diate hori eman erez. Azkenean lotxa bakarrik lortu dut. Da zu Olaia? Ni biziki ongi, ni berdin aste untan uste nuen aberatsa nintzela eta bat ere. Eta orduan kistan dirutza utzi dut peso janeiteko piercing bat. Eta orain zinez pobre naiz, baina beste naiz bizikain. Bikain, espero dut segun ongi pastuko dela bientzat, zaurituak ziste horrentxe bertan, beraz, lasai egon, pausatu. Horretaraziko dugu, beraz, aldiuro gomita berezi bat dugula, eta aldi hontan gurekin dugu Eneko edo Albina, nola deitu behar zaitugu, egunon, hasteko gauan? Egunon, gabon, maitia, nahi duzun bezala. Nire dugut Albina, ze badu bere xarma, Eneko da como super basika. Eta jake jarri dut Albina, pues, nire dugut Albina. Bikain, Albina bezala gomitatu zaitugu, beraz. Agian ezagutzen ez zaituzte dentzat, aurkezten alko zen iguke, zure burua? Ni burlatako travesti bat naiz, ez bitarra, bisexuala, vegetariana, 29 urte ditut, minoria guztita nago, osak edena perfecto, eta sin más, hori egiten dut, travestia naiz, eta hortan nabil. Hori da, Euskal Herrian Albina Stardust pertsonaia bezala edo ezaguna zira. Justuki pertsonai hori sortu zinuenean, zer bilatzen zinuen edo gaur egun nola sortu zinuen pertsonai hori azken finean? Ni dragarekin hasi nintzenan, zen pertsonaia bat edo sortzearen, gura hori ez. Baina realitatean sortzearen nintzena zen neu ez, nire identitatea. Orduan zen jarriko dut pelukita eta jarriko dut makillajea eta bar, pertsonaia bat egiteko, baina esken ni nintzen, esken nik hori nahi nuen ez. Eta orduan zen izan zen bidaia hori ez, nolatan sentitu nahitekeni hain eroso, hain aldunduta, AliExpresseko 10 euroko peluka honekin, eta gero nire bizitzan nintzen super isila, super lotxatia, super tal, no seke. Eta orduan, izan zen bidaia hori, justo nire burua ezagutzeko eta garatzeko, ez? Eta ulertzeko ni nola izan nahi nuen, eta ni nola jantzi nahi nuen, hitz egin nahi nuen, eta espresatu nahi nuen. Askotan, jendea ez baita ezpada ditua, ni bezala adibidez, baina batzuk diote mozojo bat dela. Ez dakit zure kasuan beraz, zure identitatearen parte bada osoki azken filan ez? Nirean bai. Draga oso pertsonala da, gauza guztiak bezala. Ez bizitzen duten dena da oso pertsonala eta bakoitzak modu batean edo bizi dezake, eta artea are gehiago. Orduan draga izan daiteke, modu askotakoa, badago jendea bizi duena, pertsonaia bat bezala eguneko gunean, eta pertsonaiatik kanpo dagoenean, beste bizitza bat dauka, eta dena perfecto. Beste pertsona batzuentzat izan da bidea gure burua ezagutzeko, experimentatzeko, eta azkenan egiten duguna da, bizitzan egiten duguna, baino beste look batekin, ez? Igual pixkat exageratuagoa dena delakoa, baina beste look batekin. Orduan da oso pertsonala, azkenan da generoarekin jolastea, eta generoarekin modu askotan jolastu daiteke, ez dut guztiok jolasten dugula generoarekin egunero, orduan hau da pixka bat beste espazio batera eramatea, edo beste leku batera eramatea, nora hori bakoitzaren arabera. Eta nola hasi zinen hortan zenbat urteko egan nahi dut ibilbidea izan da hori guztia zerk inspiratu zaitu, agian badituzu olako ez dakit inspirazio batzuk edo inspirazio iturri batzuk? Bai. Nik beti dut ni travesti jaio nintzela. Zein uste dut artistak jaiotzen garela. Eta badugula hor showrako green bat ez, eta ni txikita jartzen nuen nire aizparen gona bat, nire amarentakoiak eta egiten nian Lady Mermelad abestia, super tal. Nire familiari zen zen nire dena abesti hori. Eta gero, nera bezaroa, no seke izan barzara normatiboa, no seke, eta hor dena utzi nuen. Baino, ezagutu nuen Divine. Eta Divine, ez dakit ezagutzen duzuen, baina ezagutzen googleatu gero mesedez, porque da bizitza aldatzen duen pertsona bat. Da nire ustez munduan draga hobe ulertu duen pertsona. Da John Watersekin egiten zituen pelikula batzuk, Pink Flamingos eta, dira perfekzion. Eta bera da perfekta, eta bera
berak oso argi zeukan oso guapa zela eta zela munduko guapena, eta berazen como super, osea, zegoen normatik super osea, lodia, rapatzen zuen burua onaino, jartzen zuen peluka hemendik, osea, como eyeliner bat, eroa, bere pelikuletan bilatzen zuen, en plan, eyelinerra inyektatzen zuen, en plan, zen como perfecta, bera. Ordan zen como oso heavy, oso punka, baina bera ere zen travesti perfecta. Eta nik ikusi nuenean, gogoran daukat, esaten nula, zer da hau, en plan, ez zait gustatzen, baina... Eta horren zen, no, baina ez zait gustatzen, gero geratzen, en plan, travesti gustatzen baina ikusteko bakarrik ni ez naiz horrela. En plan, rollo, hori pentsatzen nuen nik, en plan, ni ez naiz horrela, zen como... Naiz pertsona errespetagarri bat, orduan ni ez naiz olako, hau txikitan, rollo igual, 11-12 urterekin, en plan, bueno, txiki beran dago 12-13 urterekin. Eta, karo, zen como, no, ni hori ez naiz. Eta gero, sorpresa, ba naiz, orduan. Baina, karo, zoaz como ikusten, gero, guztiok ezagutzen dugun RuPaul's Drag Race eta hasi zenean, eta guztiok esginena ikusten, eta bar, batean zen como, wow. Gogoan daukat ere, Jogurina Boroba ikusi nuenean lehenengo aldiz, izan zela, bueno, eski nuen sinetxi. Porque joan nintzen festa batera egiten zutela, hola, estatu mailan egiten zela, eta zen en plan, que trabaje Rita festa, eta horren egiten zen Madrid, Barcelona, no sé, eta hori ziren behin Bilbora. Eta nire nintzen Bilbora, en plan, oh my god, ezaguteko da Prohibida, Kika Lorace, Supreme Deluxe, direla como travesti super ikonikoak, eta baten agertzen da estenatokian, etxeko bata batekin, eta etxeko zapati batzuekin, Jogurina Boroba, eta nire en plan, ¿Cómo? En plan, nola hau Bilbon egiten dela, eta orain jabizta aldatu zidan guztiz. Orain joan izan unibertsitatera, Gasteizera ikastera, itzulpen gintza, zeberez nik itzultzaia naiz, edo suposatzen. Zertan itzultzaia, ze hizkuntzak... Euskera, gaztelera, ingelesa, eta inun alemana, baina gaur alemana ez dakit deuse, osea, galtzen bai dazu, ez dakit itzultak bat. Jantzi duzu. Orduan, igual testu bat itzultzen bai egin dezakete, baina hola hitz egiten edo deus. Achtung. Eta orain joan nintzen unibertsitetera, eta hori, hiri berria, jende berria, no seke, eta jasi nintzen en plan, AliExpress, no seke, 5 euro, eta ja makillatzen, probatzen, eta beste pertsona bat bihurtzen. Hori zealdinekin? 18 urterekin. Bai, unibertsitetera joan baino lehen, nintzen heterosexuala. Uste dut ez duela inor engainatzen, baina nire buruan zen como... Eta sorpresa, no. Zisetero, rollo mundu guztiak daki, inork ez du zalantzarik, baina, well... Eta gero. Zer, ni berez burlatako naiz, ez da herri txiki ez da gutxiagorik ere, da Nafarroako 3. herri handiena, baina zen herri txiki bat, niretzat. Osea, mundu guztiak ezagutzen dugu elkar. Ordan zen como... Nola, gero gainera ni... familia como katoliko batetik nator, en plan como Eliza, no seke. Ni nago bataiatuak komunioa egin nuen, eta baita, no hasten da, konfirmazioa. Bai. Bai, te lo juro porque me muero. Wow. Konfirmatuta incluso. Nuka ere hartik duzu. Zergatik, zen nire herrian, ja inorketzuen konfirmazioa egiten, orduan aurreratu zuten. Orduan ja 13 urterekin jagirezen konfirmazioa, en plan de, eske bestela, se nos van. Eta, ni en plan, ok, dena perfecto. Nik Jogurina aipatzen duzula, oroitzen dut nire aitak jarri zidala hori, baut oroitzapen bat dakite, aski gazte 12 edo 13 urte nituenean, eta da egitan momentu oso markatuan nire bizitzan, nun den egitzen bideoklip bat, bainera batean agertzen dena mendi erdian, eta wow, oroitzen dut oraindik momentu zehatza, eta da izan zen gauza oso markagarria. Eske oso apurtzaia izan da Jogurina Euskal Herrian. Bai, ez bakarrik dragan, baita ere, baizik eta draga euskeraz egiten. Orduan zen como, wow, eski bapaten hau hemen egin daiteke. Ezen beste garaiko zerbait pixat, bakero filmetan espaziontzi bat ikustea bezala. Total. No, egia, nik ikusten nuen ez dekien zer zen drago, ez nuen txikian nintzen, ez duen deus ulertzen, zer da. Egia da berdin gomitatuko ditugula gure entzule eta ikuslak hori begiratzera, erakutsi diguzu justuki podcast hori prestatzen, eta egia da interesgarria dela ikustea. Beda, gaur egun ikusten dugu gauza... Gaur egun ikusten bagenu, esan guke, bai, normala da eta ikusten da, eta hori, baina garai hortan iruditzen zait dela gauza oso aintzindari bat. Total. Ez interesgarria ere atseman dut, aipatzen zinuen kolegioan eta justuki moldean sartu behar zinela edo, hori niri deigin dit, uste dut denok hori bizitu dugula edo gehienok bizitu dugula hori kolegioan eta adin hortan, nera bezaroan edo, eta justuki ateratzeko hortik batzutan indar bat, edo indar berezi bat egin behar da,
zure kasuan nola pastu da urrats hori justuki pasatzea kristau hetero cis hortatik justuki zure identitatera edo zure askapen hori nola pasten da, nola ze urrats egin behar dira agian batzuk hortan izaten aldira ere, ez dakit. Ba nik ez dakit ze urratxo eman behar diren, ze hori bakoitzaren bizipen izango da eta bakoitzak bere bidea egingo du. Nire ustez beharrezkoa dena da ausardia izatea, eta ausarta izatea, eta zilegi da ere ausartaz izatea, osea, ez bazara, dena perfecto, ez dago arazorik, bakoitzak bere ritmoarekin. Baina izan behar gara ausartak eta apurtu, eta oiukatu, eta serretu. Eta ni nire aitarekin abiez, izan ditut kriston mobidak, baina eske, igual zait, eske nahiago ditut mobidak eduki, ez denez, ni nago ez izatea. Orduan, egia da ere, pues, ni ez da igual egora privilegiatu batean nagoelako, ez nire amak oso gertu zuen hasieratik, eta nire ama oso fana da, eta nire ama dena perfecto, baina nire aita bat ere, eta nire aitaren familia ere, gutxi, baina ez den como, me la pela, egingo dut. Orduan da, como, borrokatu, Manuela Trasobares dela, bueno, pertsona zoragarri bat, emakumeetan osa zoragarria, berak zen zuen, tira la copa, en plan, bota kopa lurrera, eske, egin behar dugu, izan behar gara loka, izan behar gara histerikas, izan behar gara apurtzaileak, izan behar gara borrokalariak, eta izan behar gara, eske orduan, nire ustez, ez dakit nola esan, baina, oiukatu behar dugu, bai, eske, histerika batzuk izan behar gara, bai. Bai, ze gainera hori dago zen bodan, en plan, no, baino lase, baino pacifismo, dena perfecto. Kopa baputu behar dugu, lurrera batu behar dugu. Ni violentziaren... Bueno. Baina oso hortak elitza dugu, ez dugu... Moztu. Zaitugu obligatuko esaldia bukatzea, ez dugu violentziara deituko agian, ez dakit. Facebookeko iruzkinak bitxak izanen dira. Hori da, bai. Oitura dugu, agurtza ditugu Facebookeko aitor guztiak. Otoi segitu iruzkintzen egiten. Egiten da asko, barkatu, Facebook izan duzula, asko izaten da, como, gaur egun gazteak eta haterrak eta Twitter eta no seke. Facebookeko señoro eta señorak? Oh my god! Baina gainera inongo filtrorik gabe igualtzaile ez egartzen duten, osea, baina igualtzaile fisikoa komentatzea, igualtzaile dena komentatzen dute. Fuertea da, fuertea da. Eta zeitsusia da bera, eta ikusten duzu 75 urteko tipo bat. Burusoia. Ja, total. Hortako agurtzen ditugu Facebooken komentatuko duten guztiak. Izan ditugu lako komentario honak, nintzen pentsatzen garai batez egita erreakzio bideo bat bakizu komentario guztiei eta ez da badira batzuk biziki problematikoak direnak. Baina gero bada jendea oso divertigarria, Haterra, baina oso divertigarria. Beste irakurtze dut eta como divertigarria duela gutxi. Azken finean zer da hobena, irri egitea. Bai, egin behar dugu. Negarri egin. Ez da, serretu ere ez du merezi. Osa, da como, ok, boomer, whatever. Baina, gero da, como batzuetan oso divertigarriak dira, ze adibidez, gutuela gutxi egin dugu korrikan kilometro travestia, eta kriston gorrota izan dugu sareetan. Eta batzuetan, komentario divertigarriak, baina ez pertsona bat, etzekien zer jarri eta jarri zuen. Ze pena. Artu du denbora hori azteko, eski. Work, en plan, ze pena total. En plan, like. Eski, oso ongi esan datea, ze pena. Ni manuen, espainol bat, agertintzen bideo guztietan sanguijuela. Idazten zuena. Superfan berea. Me encanta sanguijuela. Bai. Ez, egia da, hori zen dire bujengo galdera, egia jan, justuki korrikan edo ezaguna egin zara, bestak beste korrikako klipan ere parte hartu duzulako, ez dakit hori iduritzen zait ere beste mailako fama bat ere lortu duzula horrekin, baina ber momentuan ere eiter asko egon dira, zuk hori beraz interneten nola kudeatzen duzu hori, irreginez azken finean ez? Bai, ez hor nago korrikaren irudi ez izaten, baina bai korrikaren como promo hortan parte hartu. Korrikaren irudia. Baina korrikaren, como erran dut, promo hortan parte hartu nuen, orduan da, como, ai txika, pues eske hemen nago, en plan, eske igual zer esaten diazun. Eta gero kilometroa ingo dugu, eta egiten dugu, eta gerta kilometro travesti gehiago daude, eta kilometro queer gehiago daude, orduan txika, eske igual zait. Gainera beti dira fascistak, orduan. Dauka fomo. Whatever. Hori ez dakit egoaldeko giroari begira izango da gehiago, ze hemen iparaldean egia ezan ez dakit sobera zer den egoera, ez dakit onartua den, seguraski egoaldean oraindik onartuagoa da hemen iparaldean baino, ez dakit zuek nola ikusten duzuen hori egunerokoan edo... Ba, hemen badago eskuin muturraren eragile nagusia dela errutbilariak, beraz, bueno, nahi sobera sartuko ez da dut arazorik nahi baina... Sartu. Izan ditugu historio batzuk deia, oleak agian. Ditut arazo askin ustez. Zuk ezakit iparaldetik edo baduzu nolako...
Hombre, hemen iparralden daude altxalili direla Noski. ikonikoak Bai, eta Bai. egin dutela kristoren lana, ez? Hortaz gain ezagit bertzeren bat ezagutzen dudan egia esan. Baina nahiko berria da, ere altxali. Bai, Eta bai. ez ditu Bai. 15 urte. Hala ere, agian adierazle da hemen gertatzen ari denarekin aski berria da, eta ez dakitea oraindik jendeak oraindik entzun duen horren berri, baina ari da pixkanaka ari dira hartzen, hala ere, bai. Duela, pare bat urte edo egin nuen mai inguru bat, eta parte hartu zen bertan Xuxek, dela altxaliliko kide bat. Eta, karo, gueri ginen bertan hitz egiten, eta, bueno, generoa, eta bueltak betmaten, eta genero identitatea, eta transizatea, eta osnarritzea, eta berak zen dugu, eske, hau dena, como, oso interesgarria da, eta oso guai da, eta jarri dezagun honekin, egia da, haibez, nire herrian, badagoela jendea ez duela, eske, pertsona homosexual bat ikusi, bere bizitzan. Lexantzikoa da. Eskatzen diegu, como, genero aurrertzea eta ez bitartasuna, eta nosake, eta bisexualitatea, eta nosake, baina, claro, igual, eske, oraindik, ez dakite, bueno, ez dakite, ez, baina, zer den, homosexualizatea. Horren da, esaten zigun, eske goera oso ezberdinak dira, eta gehien bat, ja igual ez beste hegoalde edo iparralde, baizik eta hiri handi edo herri txiki batean, en plan dela oso gora ezberdina. Hemen ere gertatzen da, jaldeko herri txikietan. Bai, hori esaten zigun, herri txikitan zela jendea superitxia. Bera egitan etortzen da herri batetik, 72 biztanle. 72? Bai. Karrika bat hori? Ba, hemen bai, baina... Eta zuk ukan duzu aukera iparraldean showrik egiteko? Ba, bai, egorintzen duela, pasaren urtean egorintzen bekaturo zen, eta oso guai, izan zen oso berezia. Eta gero duela gutxego naiz, hemen Baionan nire izpekin, Maruxakekin, eta egin genuen show bat zoragarria, queer gaualdia egin genuen, eta izan zen fantasia. Oso guai. Izan ziren batzuk bai Baionan hemen ez? Zuetako bat zinezten Baionan? Nilaneko nintzen. Nik gaixorik. Baina Transobaz. posibilitatea bakrik entzun dut, Bai. Zer entzun ditut gauza oso onak. Zuk ere ongi pasatzen. Bai, oso ongi, Bai. oso gustora. Jendea super animatua, azkenean gure beldurra zen, ze gure showetan nahi bez, gazterazko abesti beren batzuk egiten ditugu, eta bar, eta azten como, zagegu jendea, nola entzungo duen, ez dakit ze... Baina oso ongi, jendea super prest, eta super eroso, super gustora, koreografia egin martzenean, koreografia egiten zuten, pasara egin martzenean, pasarela, dena perfecto, nabaritzen denak queerrak ginela, edo gehienak queerrak ginela, eta ordan, pues, oso bai. Bai. Publikoa efektiboa beraz hori da bilatzen duzuna ez, interakzioako la publikoarekin eta... Bai, ze nire showetan, nire gustatzen zait publikoari ere protagonismo bat ematea, ez azkenean da, como, sortu nahi dugu espazio bat, non, justo jendea askatzen den, justo jendea, como bere luma erakusten digun, bere como, askatasun guztia erakusten digun, orduan da, como guai, hori bilatzea. Askotan ez dugu lortzen, ze, karo, jendearen zatik askotan askatasuna ez da holtzara egotzea, da justo kontrakoa, no? En plan, holtzatik kanpo egotea. Baina guziatzen gara, pues, bueno, nahi duena gutxinez bere espazio izatea, askatzeko eta egiteko eta dantza egiteko eta jendeak ikusteko. Eta adibidez egit, nahiz bekaturosen egon zarete, baina bekaturosen jende egotzen denean holtzara, pues, hori, pues, pasarla bat egitera, edo no que sea, eske da fantasia, ikusten duzu jendea lukazo batzuekin eta goza batzuekin, eta, bueno, dira artista gutxak, eta da, como... eske hau da nahi du dana. Hau da nahi du jende honekin egon nahi du, eta como, increíble. Izan nintzen bekaturosen lehen edizioan, eta ia iruditu zitzaidan, gauza, noizen duela 3 urte, uste dut? Beste bizi izan zen. Lau, uste dut, igual, Lau, bai. Zerra nahi zen. Eta iruditu zen, atarratzen, garen neguerdian egiten zen, pelatzen zuen, iruditu zitzaidan, beste munduko zerbait. Eta atarratzen olako zerbait. Hoi da, nik berriz joan iz lehen aldiz aurten. Duela gutxi. Duela gutxi. Zer nik lan egiten dut urtero atarratzeko bestetan, eta hor zen, berriz deskubritzea atarratze beste manera batean. Duten ez atarratzeko bestetan, eta zer dira zahak tabernan, eta jubilariak erdian, edo... Eta hor, bizik, maitatu dut. Justo hori azpian demora oso. Ja, ze pena. Bai, baina, bueno, gustora goidean, alere. Bai, idea izan dela ere. Eta ipatu duzula zure showa, nik galdetu interesatzen da izortarat, baina nola sortzen da show bat justuki. Ez dakit, baina bada koreografian eta bada lanketa berezi bat, hori guztia zure kasuan nola prestatzen duzu olako zerbait? Ba, nistu ez da, bukatzen ezen zerbait, zen momentu hori gara aldatzen eta gauzak berritzen eta zerbait berria sortzen eta egiten. Baina berez da, travestismoaren oinarria da playbacka egitea, gustoko ditugun izarretatik abesti bat hartzea, pues, igual zait Lady Gaga, Britney Spears, edo igual zait hemengo norbait, edo jo que se, Itxaron Bordaren testu bat, edo dena delako hartu,
eta horren pues, playback batekin, edo antzeslan batekin, edo koreografia batekin, gero ere pues, modu asko daude, badago jendea oso ongi dantza egiten duena, eta badago jendea ez duena dantzarik egiten. Eta badago jendea dena oso divertigarria mikroan, zera adibidez nire bikotia Divina Komedia da bakarrizketaria, eta bere egite dituen monologak eta dira fantasia hutsa. Hor da, bakoitzak badu bere xarma. Da bilatu zer gustoko duzun, zerekin zauden eroso, zer egin nahi duzun ere, ez? Pues eske justa adibidez, altxalelean ikusten dugu, bakoitzak daukala bere artea, bere disiplina egiten du gauza bat, egiten du bertzea, egiten du beste bat egiten aztakitze, eta orduan da bilatzea hori. Eta gero, pixkat ere pentsatzea zer lortu nahi duzun, zer transmititu nahi duzun, ez? Jendeari zer irakatsi nahi duzun mugure matean ere, da bilatzea hori. Eta bakoitzak bere bidetik edo bere gauzatik. Ados. Bikain, beraz proposatzen dizuedana, da olaia zurekin hastea, kronikatxo bat prestatu diguzu, aldiro bezala. Aldi honetan zertaz mintzatuko gira zurekin? Nik hasteko badut galdera bat, da kuriositate purua, da baduzu anekdota irringarri bat, show batean, gertatu zaizun gauzarik irringarriena edo... Ja, ez dakit gauza hola oso berezirik gertatu zaigun, gero hori garela 11 aldiz eta publiko aurrean, eta duela gutxi eramaten zuen takoinekin? Batzutan da igual ere tontuna garela, eta ez dugula begiratzen non gauden. Baina duela gutxi ginen aske jaialdian, eta ginen oro holtzan, eta ginen travesti asko, eta oso konten, eta lokitas eta no seke, eta esan genuen, venga, jeitxiko gara tengu pasarela publikoarekin, dena perfecto. Eta ireki genuen publikoa, eta genuen pasarela bat, dena perfecto. Karo, lurra zen, argia, eta esan nuen. Eta gainera, eske, ridikula. Esan nuen nik. Venga, nik egingo dut adibidea, como que mundu guztiak ikusteko zer egin behar dugun. Dena pasara bat, dela aurrera eta atzera, bale. Hasi nintzen ibiltzen, 2 pauso eman nituen, eta batetan ikusi nuen lurrean egoen. Lurrean egoen, ez duen deus gehiago ikusi, gara, nire egoen ere. Eta, karo, imaginatu mundu guztiaren aurrean, que ridikula, eta ni lurrean en plan. Ez da zer gertatzen, no seke, altxatzen naiz, jarraitzen dut, berriz erortzen naiz. Dena kalkulatua. Dena perfecto, baina dena perfecto, dena divertigarria. Denak lagundu zeitu, altxatzeko begiz edo? Bai, jendea superprest dago. Behin ere egin genuen pasarela, eske bete egiten dugu pasarela bat. Eta atera zen, gizon zoragarri bat, bere bastoiakin eta dena. Bera oso animatua pasarela egitera, oso konten, ere zegoen. Eta esan zuen, buena, perfecto, bingo nik ere pasarela. Eta hasi zen, eta orduan bera erori zen. Eta gero, hor izan zen como... plan, barre egiten dut, edo ez, en plan, ongi? Eta ongi zegoen, Bai. Hori da, bere xina, bertzen ez dugu. Gero badago jende oso astuna igotzen dena holtzara, eta kentzen diguna mikroa, edo lo que sea. Eta da, como... Ez jendeak nahi du protagonismoa. Horregatik egiten dugu jendearentzat como momentu hori, porque jendeak nahi du protagonismoa, jendiri gusten zaio asko holtza bat. Baina, igotzea holtza ginen eta zuek... No, hori oso gaizki dago, Baina jendeak nahi du bilatu modu bat holtzara igotzeko, orduan. Pues jo que sea, apuntatu, jo que se, txirula jotzera edo lo que sea. Baina egin zerbait. Talent show bat. Me encantaria. Beti egiten dugu, ni dantza talde batean nago, eta beti egiten dugu, landetxe batean egiten gara buru paseta egiten dugu, Larratz Drag Race, eta azkeneko izan zen talent showa. Ordan bakoitzak egin bartzegun show bat, bere talentu berezi bat erakusten. Eta oso guai izan zen. Nik deus ni epaile nintzen. Bueno. Da talenturik ez daukadala orduan esan nuen, ni epailea naiz, ni travestia naiz. Talent show bateko epailea da ukaitalduzun lanik onena, nire ustez. Bai. Depende ze talent show, Bai. Ni behin izan nintzen epaile talent show batean, baina ziren aurrak. Eta karo. Ez que batzutan ziren un circo vivo. Ez duk ezin dioz hor bati esan, en plan, circo bat zara. Claro, hori inori ez, prinsipioz, baina. Da como... Bera metxaka ustean. Claro, da como... Zein ongi egin duzuen, en plan. Poker face total. Oso ongi. Igual, entxegu pixka bat gehiago, tal. Baina nik ez dipasan nuen, nahi super txarra ni epai izateko. Hau hor Frozen kantatuta gero hor, malko batiekin hor. Niraitak epaitzen zituen batzutan marmitako txapelketak. Hori untxa da. Janariari lotua nire ustez ez atxaja hori, bai? Badira. Euskal Herrian bada asko janari txapelketak. Bai, nizan nintzen epaile gazta txapelketa batean. Bai? Bai. Idia Zabalen, oso guai. Bai.
Guz gaituzte ditzen, nolako gauzentzat. Ez, garbitura. Baina hau izan zen zirko bat, ez? Zen como jende jakintxua eta gaiaren iguaran zekien jendea. Eta gero gombatu zuzten pues, kultur eragile batzuk, ni egon nintzen, egon zen Miren Nogales, egon zen norgeiago egon zen nahiz horitzen. Eta, bueno, esan genuen, venga, ba, dena perfecto. Ordan zen como esperto bat, eta ni, eta beste pare bat pertsona, gutxinez zerbait bazekitela, pues igual baserritarrak zirela edo lo que sea, vale. Claro, haiek hitz egiten zuten eta ni en plan, eta ni en plan, Ados naiz. eta ni gainera en plan, bai, da oso, imaginatu ez, oso gaztia eta bereiek. Bueno, ez da oso gaztia egia esan, baina, bueno, 3 jarriko dugu eta ni. Vale, pues ez dut hitz egingo eta jazta, en plan, ez dut oserrango. Osa, oso majos, baina, Bai. como, nire iritzia ez duten, Presio bat pixkat. bai, ez duten kasurik ere egiten nire iritziari, eta ni, vale, perfecto. Vale, Ba, pues zu gazta gratis eta jazta. bai. Bueno, eta hor baitut beste 6 galdera, en plan, nahiago duzu, hau, Vale. edo hau. Holtza gaina nahiago duzu, zure kantoren hitzak aztea, edo koreografioan, kriston utxa edo aztea koreografia eta en plan, dutea. Hitzak aztea. Zer gertatzen zait. Eta igual zait. Eta Zer travestia naiz ordan da, como ez duzu zenen abesten. Ordan, Impro. azten bazait kentzen dut mikrofonoa, en plan. dantzatu. Eta jarritzen du musika, ordan da, como, igual zait eskezakit letra. Travestia naiz, eta Wow. ez da nire lana letra jakitea, berez bai, ez? Baina, da, como, nire ustez travestismoak eskintzen diguna da, como, mediokreak izatea, ez? Inork ez du espero travesti show batetik, bai. en plan, bueno, Beyoncé, bueno, High Notes, bueno, dena ongi, super ongi abestuta, da, como, Altxalili Ongi- badu pixkatori ala ere, Dena oso perfekzionista bai, eta baina izatea. ere dira oso Bai. mamarratxak. Bai, Osea, bai. orduan da, como mamarratxismo hortan, bai, nik ere nire naungi egin nahi dute. Osea, eta gustatzen zait, ja besten badut agungia bestea, eta hitzak baditut, ikastea. Bai. Baino, eskaintzen digu, pues, erortzen bagara, peluka erortzen bazaigu, edo letrazten bazaigu, agun morea da, en plan, Ja. travestiak Bai, bai, gara, bai, bai. ongi pasatzera gatoz, en plan, Bai, pixat danki gelditzen da. bai, horregatik, da, como, jo, aprobetxatu behar dugu hori. Ja. Orduan, Joe Watersek esaten zuen, dituzun gauza txar guztiak aprobetxatu behar dituzu. Ja Orduan, está. aprobetxatu behar ditugu. Ez da interesgarria da, eta niretzat hori da ere zuzenezkoaren, ez dakit, baina jende heldu baldin bada, musikan ere gauza bera da, kontzertuetan, heldu bazara gauza perfektu bat ikustera ere, galtzen du bere zuzenezkotasun hori edo, ez? Total, nire gertu zitzaidan ikusi nenan Beyoncé lehenengo aldiz. Ikusi zu? Bai, Ah. Wow. bitan ikusi nuen, ikusi dut, Bi- eta pues guai, baina da, como dubede bat ikustea. Ez da Bai. iguala, ez da, Ez, bai. da perfecta, orduan da, dena bere lekuan, ez da erortzen, ez du... Azken finan hori edo Ja. YouTubeen begiratu, Bai. bai. A ber, badu beste xarma Bo, bat, ez, zuzenean, uste, baina bai. bai da, como, Bai. hain perfecta, nire uste dut, pues, mamarratxeo, pixka bat gehiago, en plan. Eta kontzertu oro da gauza berdina. ere. Hori da. Bai. Osea, ikusten hori da. baduzu Amsterdamen eta urrengoan New Yorken, pues da Iguala. gauza berdina. Igual, Bai, iguala. eta- Hora, Ja. como falta zait pixkat hori, ez, pues, ez Ja. dakit, hobe pasatzea, jolastea. Ja. Pues, que publikoarekin zerbait egitea, edo... Ba, igual ez hain serioski hartza ere zure Hori. burua. Eske artea, hain serio hartzea, Da, itxusik gelditzen da. bai, da como kapitalista, da como, en plan, behar dugu artea perfektu izatea saltzeko, eta Azken finean, precisamente hori nik erosi nahi duena da kontrakoa, da imperfekzioa, da ongi pasatzea, da disfrutatzea, Bai. eta uste dut ez galdu baino. Drag Race-en ere hori pasatzen ari da. Zagit Drag Race ikusten duzuen edo jarraitzen duzuen, baina, Nik bueno. ditut bai. bisaso diferentziakoak. Bai, hori da, bai, frantziakoak ere. Ni frantziako ikusten nuen lehenengoa, Nicky Doll, mis todo. Baina, bai, Drag Race-en gertatu da hori, hasieran zen como zakarretik soineko bat sortzea eta ez erezetik artea sortzea, eta orain bihurtu da en plan, ba nik ekarri dut ez dakit ze diseinatzaileren soineko hau super garestia, orduan da, como, que guai da, eta ikusten duguna da, como, juragarria, baino galtzen du nire ustez esentzia hori de, joe, zuk egindako edo lagunekin egindako zerbait, edo como, ez dakit, eskuekin egindako Bai. zerbait, bihurtu da zerbait super high fashion. Pixkate Beyoncéri reprosatzen zaizonan, pixkate girlboss gauza hori oso kapitalista, oso girlboss. Girlboss. Yes! Ze Eta euskaraz? pixkate- Eta euskaraz? Neska bost. Emazte konkorra. Bon, Bai, ez. hor da itzultzailea hemen, ez du? Bebera. No, ongi dago, ongi dago. Nahiago duzu performantz batean zure peluka erortzea, edo izerdiagatik edo lokesea, zure makiajea, osea, Peluka Upsa. erortzea. bai. Gainera oso divertigarria da. Jenderi asko gustatzen zaio peluka Peluka erortzea. erortzea. Porque da como, peluka da, en plan,
Ja, badaki guztiok, ez? Baina, da oso divertigarria da peluka erortzea jendea sufritzen du asko. Super desagradablea peluka bat eramatea. Bai, bada. Bai, ez? Bai, ez da bat ere erosoa, ez da bat ere ez, baina, Badu bueno, pixua edo ez? depende. Batzuk bai, AliExpressekoa? oso handiak baldin badira, bai. Oso txikiak baldin badira, ez. AliExpressekoak ez. Bauzu Dute- garesti bat? Bai. Ze pagatu zuna mode... Egiazko hila dira, edo usutan dira Bai. hilese. Baut bat, baitut 3 egiazkoia dire egiazkoak, luzeagoak eta motzagoak, horren ez dira batzuk bat garestiagoak. Benetako ia ez da hain garestia, Eskotan da garestiagoa, norbaitek orrastatu dizun ilorde bat, rollo, pues, kardau handi batekin edo lo que sea, hori eskotan askoz garestiagoa da. Peluka sintetikoa den arren. Peluka baten presio normala. Egiazko hilarekin, Esket denetarik. Bai. Egiazkoiarekin 1 euro gutxinez. 1 euro baino gutxio, zerbait. Orduan, 1 eurotik 300 eurora, lasi asko, izan daiteke rango hortan. Nahiago duzu, ez gehiago pelukarik eramatea, edo ez gehiago make-uparik eramatea. Oh my god. Ze zaila. Uste dut ez gehiago pelukarik eramatea. Eta lehen sufrituko nuke, ez de makillajea darren. Bai, Eske makillajea beharrezkoa da bizitzan. del Osea, todo. Bai. Orduan da, como, makillajerekin sortu ezakezu askoz gehiago nire ustez pelukekin baino. Eske peluka bat, ere. Sufrituko nuke, baina nahiagot makillajea. Bai, Bueno, baituzu hileak. bai, horregatik. Baina, Eta nik ilan egin dut denetarik. Bai, Kolore guztiak eraman ditut. Eraman dut motxa, eraman dut luzea, eraman dut denetarik. Horri batean egin bueno, duan handik hau. da usartzen den. Osa, ongi, baina nirilarekin. Jo, eguztu era usartu izan zara. Bai. Eta ez nauzu ikusi, baina dola bi aste, baina hemen metxoi hori bat, ez dut oroitzen? Me bai. encanta. Bai? No, baina, era gertatua? hori pollo. Ze gertatu da metxoiarekin? Begiztinatu dut, erosi dut eroskin, majoina, eta... Esan duzu retropedalatu duzu. Bai. Ah. Ez ginen nuen, hemen metxoi suri bat, eta hemen flekio erdian, eta hemen pixka dakizu. Baina baitut hile beltzak, eta orduan 6 aldiz dekolorazituten nire hileak, eta ez da inoiz suria eman. Eta zer, hemen horia maina, en plan, horia... Gero, japain egiten, baituzte produktu azkarragoak Bai, egiteko. ez duen eman nahi, bai, irurogeita hori da. euro, iteko hemen Edo metxoi gehiago. suri bat, Bai. eta jadon, pues jazta egiten dut nik etxean, baina tor behiz eman dut luzez. Eta nire ama askoz kontenta. Baina egin behar direlako gauzak nire ustez, Experimentatu behar da etxean, eta egiten. Bai, bai. Nik kolora nik egite dut etxean, Eta da, Bai. como, aldiro da, como, ea zer ateratzen den, hemendik. Eta da, como adrenalina hori zaude, dutxa, Bai. ateratzen zara dutxatik, en plan, zer izango da? Sorpresa. Hora, Ja. da, bai, nire ustez, experimentazio hori. Jodan peluka gabe. Bai, peluka gabe, zarantzari gabe. Nire jarekin egingo nuke. Nahiago duzu zure publikoaren gandik gorrotatua izatea, edo beste dragetatik gorrotatua izatea. Bata edo bestea, zure bizi osorako. Oh, wow. Hombre, pues nahiagot beste travesti. Bueno, Galdera sakonak Ja, prestatu ditugu laiak wow. aldi honetan. Bai. eske zaila da. Eske depende ze travesti, igual zait, baina beste batzuk ez. Ez que gorroto bazaitu zede igual zerbait txarra indiezula. Hombre, espero dut ez. Ba, claro, publikoak gorrotatzen Jaduzu, gorrotatzen behar. bazaitu, Ja, zu galtzen publikoak duzu, gorrotatzen bazaitu, pues jaztuzu... galtzuzu lan bat, Ja. Baina, bueno. Ai, zaki, publikoak gorrotatzea. Zazkeran publikoa guai da, eta egiten duguna publikoarentzat da, baina gero bizitzan, Bai, nahi como duzu que baita zure. aizpak dira como garrantzitsuagoak, ez, en plan, Bai. nik bizitza, nire lagunak travestiak dira, nire bikotea travestia da, en plan, como que denak gara travestiak. Eski nire zirkulan asko gara Bai, travestiak. denak travestiak. Modu batean edo bertzean, baina denak gara oso travestiak. Orduan da, como, Ja, kisimarki gero publikoa ez dituz ezagutzen. bai, pues ya está, orduan, pues izango naiz beste gauza, izango naiz fontanera eta listo, eta ya está. Baina fontanera Travestia. travestia. Maruixakeko Esteban da fontanera eta da travestia, da fantasia. Wow. Da, Wow. egunez fontanera eta gauez travestia. Osa, doble vida. Doble vida, Hori da. baina da fantasia. Ez que da, Mario Bros eta jogurinaen arteko... total, total. Nahiago duzu publikoak ez txalotzea? Ok, gertatu da. Oh my god. Ba, ez ze gertatzen den? Muero. Eske, Gipuzkoako publikoa Uh. oso, Gehitza. oso lasaia da, esango dugu.
Orduan Gipuzkoako jendea. ez dute, como beren emozioa espresatzen. Orduan igual egiten dut reveal bat, pues jo que se, peluka bat kendu eta beste peluka bat azpian, edo soineko bat kendu eta beste zerbait, eta jendea hola. Eta gainera guri gertatzen baino, behin baino gehiagotan, pues, holtzatik geiste, en plan, hostia, ze publiko jende eritzaio gustatu igual, no seke, ze publiko atzeban horrela. Eta gero urbiltzen zatea, bueno, izan da, bizitzen ikusi dudan gauzarik onena. Eta ni, Baina igual. tia, pues erakutsi, Ja, no? ja, hori garen Pixka bat, pero txalotu gutxinez, no? Osea, batzutan, Ua, oso, bai, zaila da batzutan. Zehaztekoa da entzule guztientzat espresio horik gabeko edo horpegi bat induzula entzule karo, egia da, guztientzat. Baina- bai. baina batzuk. Eta zoari zia performatzen eta ikusten zure publiko osoak edako, como... Hola, Claro, ni es ez que- izo bizikiero oso egote, no? Eskimen euskararen gertzen dago ez da bat. Draga beti izan da oso queerra eta oso queer zirkuloetan mugitzen den zerbait, ez? Bai. Eta queer pertsonak, kulturadun pertsonak garen inean, badakigu noiz jokatu behar den, noiz txalotu, noiz dena perfecto. Joaten gara publiko mainstreamera, eta guai da draga publiko mainstreamera eramatea, baina publiko mainstreamak ez du lertzen peluka bat kendu badut, txalotu behar duzula. En plan, Berzu flipatu kartela behar eman. duzu, en plan, hola, kendu dut peluka bat, eta beste peluka bat daukat azpian, en plan, nola ez duzu flipatuko? Bara, hau zuzu ikusi zure bizitzan. Baina, como que kodigo horiek ez dituzte ulertzen. Dira como oso, en plan, ai, Ja. ze guai. Ok. Jatez egin irustez, como, txeka, futbola ikusten duzuenean, askoz emozio handiagoa ikusten duzu, ez? En plan, queda pelotita bat. Nik peluka bat kendu dut, en plan. Pues ni nahi gut. Bueno, Zer nahi guzu? pues peluka Ah, vale. Digo, oh my god. Futbolzale rebil. Bai. Ni ex-futbolzale nahi jaisa gustatzen. Benetan. Baduzuen background zure bizian ez... Bueno, denek izan dugu Ba, denako bako. ni Ah, nik ez dut konfirmazioa, background futbola... Horren nagozu jakin, biratzitut esportzak. Biratzitut League of Legends, txapelketak. Baina Buah, zu? hori- Baina hori interesgarriago iruditzen zait, Bai, eta badu zerbait bitxea naiz. Osa, behiratzut hori abo. eta ni etxan esatiate zari zara biratzen bai jende ordena gaioan jolaste. Eta nire ikustien hor korearrak superonak. Zein da zuen como gauza berezia? Nik izan dut konfirmazioa, zu futbolzale izan zinela. Zuek zer duzu hola, como, hau ez nuke kontatu behar. Nire oinak saltzen dituela. Benetan. No. En plan? Ez ditut saltzen baina, egon nahi zila bete bat entxatzen nire oinen argazkiak saltzen. Egi barko zenuke. Badago merkatu bat hor. Bara, ez duen ikan behar mire. Ez, baina nahi zituten bitcoinetan Ai, no. Eta unos pesaos nik nire Ez ibana hori, bidaltzen eta... Kriptoprobak, Hori ez egin bizun bat eta isildu, jazta. Osea, Hori da, nik bidaltzen dut nire ibana eta zitat, erraten zaten, no, bitcoin eta ni hor, Ja. marroio. Ez, bitcoin ez. Eta Be- zuk, bauzu zerbait? Ez dut ideiarik ere ez. Nik gero ni biziki... Ez dut gauza... Ez dut ezer egiten, ez dut... Nola ez, zerbait egin. Ez dut ez egiten, pastu du aste bat italian, eta... Ok. egiten. La meza bitxea da. Bai, Baduzu, da bitxa, bai, da. hartz bat ementatu batuta, dena perfecto. Bai, Estebanen janaririk onena da irriza bakarrik. Zer? Ez duk hori Arroza. zura, Ah, arroza, Txuria? txuria. Bai, Ez da batzutan hori egiten dut. Eta ja? Bai, batzutan... Gero maitut jatea ere, ez naiz Egia da, ez dut duzula torturatzen nire deus burua egiten, egunero. Baina... Ez, da... Nire denbora librean egiten dut. Trapxat musika, frikia ez? Hango. Bai, musika bai. Zuor talde Bai. mode... Bai, da denbora irlandarrak asko eta ezagunak. gehiegi Si, pasatzen hori dudala zentzia? plataformetan musikak estilo desberdinak deskubritzen eta... Nik Rollo guztia, osea, edo zin genero. Edo zara rollo. Gehiena bai. Bai. Zein ez, zerena ez zara pureta. Ez que, osea, musika puretak askotan zarete como reggaetoia. Ez, Hori hori... ez da musika. Ez, hori Ja, ez, hori ez, pasa. bai, bai, Ah, bai. vale, vale. Ez, egia esan, entzuten ez dudan estilo bakarra hartzen albada estilo bat bezala da musika frantsesa. Bai, Boa, nik... hori jende normalak bezala. Hombre, a ver, Askok Kate badute- Ryan, Miss Perfecta, no? No? Kate No? Ryan. Frantsesa? Kate Ryan? Hanka sartzen. Frantsesez abesten du. Kate Ryan, como ela, no? Como perfecta. Ah, meza frantsesa hori. Ez da frantsesa noa da. Ah, bon? Ez dakit nuen. Zakit. Baina frantzez, adibidez, nik Teodora azken aldetan maite dute. Ah, bai, egia. Nire bikotekida izan da kontzertuan. Bai badakit. Mm. Eta gero etorri da topagunera egin. No, Teodora topagune. Mhm. Wow. Ni naiz Atlantako traparen pureta. Bitxiki. Zer? Bai, Bai. Atlantako traparen fana naiz. Ebe. Gucci Mane,
Waka Flocka. Ez naiz bat ere gangster pertsona bat edo deus, baina gustatzen zaizkit bai bak. Bauzu pundu bat, ala ere gangster pundu bat. Bai? Bai. Eskeita egiten duzu besoa usten. Eskeita ez dago ongikusia gangster munduan, Proposatzen dizudana orain peli da zure atalera pastea, zuk ere zerbait prestatu diguzu, uste dut podcasten inguruan, piskat hemen kontekstuan ezartzeko, zerri buruz mintzatuko dira. Piskat kronika, nire laububu kronika hontan izan eman genuen hasieran ez aldatu baina ez zentzurik. Laububu kronika hontan, piskat metafisikoa izango da, eta podcast batean aipatuko ditugu podcastak egiten dituen pertsona batekin. Kasu segitu behar da, bai. Eta agian orain ikusten duzue arazoa, podcast gehiegi badela mundu hontan. Beraz, lehenik eta behin, zuk podcastlaria zara, ez? Bai. Zein ze podcastetan parte hartzen duzu? 2 podcast ditut. Flop Kultura, dela nire proiekturik maitatuena, da nire bikotearekin egiten duan podcast bat. Da como pixka ridikulo, porque guaz eginen como mundu guztia bezala, en plan, zelkarizketa interesgarriak ditugu, nago grabatu beharko genuke. Ez dira batera interesgarriak. Baino, hasi ginen grabatzen eta oso guai. Eta gero ginuen Albina bezala, Albina Estarrazten 10 mandamentuak, hori ja ez berdina, hori da dira elkarrezketak, konbidatuekin, lantzen ditugun gaiak bai dira interesgarriak, porque da como hartzen dugu kristautasuna den mandamentuak eta buelta bat ematen diogu, pixkat, como woke moment, no? Ematen diogu, eta interesgarria da. Bueno, nik zatea interesgarria da, es como... Ez bauzu jendea entzuten. Baina, bai. Ez da hori da, garatuko teoria bat, baina nire iruditzek pixkat azkenean podcast gehienak egiten ditugunak, egiten ditugu ez entzulegentzat, baizik eta guretzat. Da pixkat gure terapia forma bat. Bai, pixkat. Horra adibidez ikusten da, nire arazoa kontatzen zureak. Orokorran hori da, beti zu edo Oinak saltza da arazo bat? Depende nora ikuste duzu. Zuretzat ez da arazo bat ez, baina kontatzen duzu zure geizkizateak, Esteban Arrozaiaten, bueno. Beraz, lehenik eta behin, agian gure entzule zarrenentzat, podcastak 2004an gutxi gora asmatu dira, eta ez dakit bazen ekiten, baina podcast da kontrakzio bat iPod eta cast artean. Eta bai Steve Jobs denetan da. Bueno, ja ez. Eta hori, ikusten duzen bezala, gaur egun podcastek hartu dute garrantzi handi bat jendartean. Estatu batuetan ere oso erabaki horrak izan dira hauteskundean eta eskuinmuturraren igoeran eta dena. Naiz da gaur egun jende hori pikutara joan den. Jo jogan ez dugu agurtzen, adibidez. Ez dugu agurtzen, baina neuzez men berak ez du agurtzen bere burua, Ez da dago nahiko fase zail batean, baina bueno, merezia. Nik joko bat proposatuko dizuet. Joan naiz, eta egin ditut bilaketa batzuk, atxeman ditut podcast berezi batzuk, eta izanen dira podcast berezi batzuk eta podcast batzuk nik asmatu ditudanak. Eta zuk asmatu behar duzu, ea egiazko podcast bat den, ala ez. Vale. Ados. Beraz, lehena, The Empty Bowl podcast. Meditaziora bultzatzen duen podcast bat gosariko zereali buruz. Nola esan duzu izena? The Empty Bowl podcast. Eski izan daiteke, egiazkoa dela esango dut. Nien ustez esnatu zira, janduzu zereal bol bat, eta janduzu... Venga. Ni ustez bai, denetarik badenez hori existitzen da, norbaitek egin zuen. Existitzen da. Zorionak, oraingoz, eguneko. Eski egia da, parkatu egin da egiten duela ja, zer gauzari buruz, porque lehen como elkarrizketa bat, lo que sea. Horai da pertsona bat hitz egiten, edo ez hitz egiten, edo zer gauza egiten. Bada bat hor berezia, usko duzuen. Birds Aren't Real podcast. Txoriak ez dira egiazkoak podcast, konplot teoriari buruz txoriena. Garatzen alduzu teoria hori justu ezagutzen ez duten entzat? Berez zen ideia konplot teorietaz trufatzeko teoria bat, zela txoriak robotak zirela eta zeudelako espionatzeko, baina gero jendeak segitu du pentsatzen egia zela eta bada jendea setona txoriak ez dela existitzen. Gero bakoitzak bere sinizbenak, Nik espero dut egia izatea. Podcast. Bai. Bai, literal, nik. Gezurra da. Eta bai Siria sartu dizuet. My dad wrote a porno. Nire aitak porno bat idatzi du. Pertsona bat bere aitak idatzitako liburu erotikoa irakurtzen. Humorezkoa. Ai, jolin, eske egiazkoa da. Bai, egitazkoa da, bai. Bai, egiazkoa da. Eta, berriz esplikatzen dut zer da? Tipo bat irakurtzen dituena bere aitak idatzitako liburu erotikoak. Ados. Entzun behar da hori, Wow, entzun duzu? Entzun ditut pasarte batzuk, kuriositatez, baina ezen biziki irringarria.
Ez Igual ez dut pasartu nahi ikusi, eta bihatzuk kornika ez dut pasa, ze ordu bat eta erdi entzuten bere kontua guztari. Everything is alive. Bizirik gabeko objektuen inguruko podcast filosofiko bat. Bega, osango gezurra dela. Espero Bai, gezurra gezurra, izatea. bai. Bai, nik ere gezurra uste. Ez egia, jango dut egia dela. Osongi Esteban. Osongi Esteban. Da podcast bat sartu naiz ikustera. Bapatean bada norbait hitz egiten Coca-Cola lata bat bazen bezala eta kontatzen bere Coca-Cola lata egunerokoa. Beda, erokeria bat podcast hori eta aldiro gonbidatu ezberdinak dira. Eta wow. Eta baina rollo da bideo podcasta da bakarrik entzuten da. Entzuten da Ah, bai. bakarrik. Oran bakarrik performatzen dute eta hotxak jartzen dituzte. Bai. Baina da, egunon, nik katilu bat naiz. Eta, bai, Llama. Ba, nahiago dut hori ezen ez orai adimen artifizialarekin egituzten como fruten bideo hori. Skibidi free hor, skibidi. No, da Bai. bananana despakoa, eta adarrak jartzen dizkio beste bananari, Bai. itxuskeria bakarrik. Wow. Oran nahiago dut gutxienez pertsona batek sortzea eta izatea katilu bat. Bai. Bai, eta pentsarazten du. Bring Back Action. Ekintza Endaiako cover taldearen inguruko nostalgiaz betetako podcasta. Bai. Gezurra. Gezurra. Azteko gezurra eta erraden dizut ekintza berriz hasi dira musika jotzen badakitzen eta aita gitarran ari da taldean. Ah. Eta beraz gezurra, jakingo nuke olako zerbait existitzen bazen nire ustez, edo berdin ridikulizatuko naiz, eh? No, gezurra. Ados. Baina bero naiz disortzeko norbaitek nahi balin badu. Ba hori da, pixkat nire kronika. Horiek ziren zure jokoak. Bai, eta pixkat murgildu naiz azkenean podcastetan, eta hori konklusio horik ez dut bortxaz atxeman, baina bai iruditu zaidala dela mundu oso aberatsa, eta badela podcast gehiago jende baino munduan. Hori zalantzari gabe. Zuk entzute dituzu podcastak? Bai. Zurak ez direnak? Zintzuk Bai. dira zuk entzute dituzun podcastak? True crime. Ni beti dut true Ah, crime. bai. Nirago obsesionatu da true crimearekin, orduan asko entzuten dut. Hori da azaltzeko da beraz kontatzen dute gertatutako inkesta polizial bat entzulentzat batez ere diot hori eta egiten duelako. Bai. Bai. Ez da beldurgarria? Ez. Beldurgarria ez kontatzen dizute busetai asko, eta hartzen da, como, gehiegi. Bai. Gelditu bar izan duten plan, eske da, kontatzen didazun, gehiegi da. Bai. Eta entzun du bakarrik gehatzen dudanean, Kotxea, noiz jarri dut, adibidez, etxea garbitzeko, baina gertzen zait galtzen dudala, aria. Ni nago garbitzen eta ordan paten da, como, aizte hostio esan du, horren nahiago Bai. zerbait, como, Beraz, proposatzen dizuedana, da azken atalera pasatzea, beraz, jokotxo bat prestatu dut, agian irreginen duzue, agian ez. Egia ezan, joko hori podcast katalan batetik hartua da. okay. Eta beraz, jokoa deitzen da, LGBT elkartea edo garraio enpresa. No, gorrotu zaitu zenik hori egin behar nuen podcastan. Azalduko txinpleki, badira garraio enpresa nintzen edo LGBT elkartena, eta beraz, erran behar duzue zer den. Hasten gira gozen, Translink. Garraio enpresa. Garraio enpresa. Bai. Ipar Irlandako garraio enpresa bat da, Okay. bai. Bigarrena, Libertrans. Ez. Zer ez. Ez. Garraio enpresa bat da, edo kolektibo bat. Kolektibo. Nik zatu garraio enpresa. Janik ere guztu garraio enpresa. Eta ez kolektibo bat zen. Transex. Bieserekin. Transex. Ok. Transsex. Garraio enpresa. Ba, nik esperut kolektibo bat izate. Bai, nik hori jango nuke kolektibo. Ba, garraio enpresa bat da. Ai, que mal. Eta zergatik ditzen da horrela. Berdin, ser trans. Bitzetan, ser trans. Hori Be, kolektibo bat ez bat. Ez dakit. hori da garraio enpresa bat. No, kolektibo bat. Kolektibo bat, tenuk ez. Garraio enpresa bat zen. Eske hori ikusi dut. Gero, eta ez bakrik garraio enpresak ere. Zer trans. Transberri. Transberri. Enpresa. Hor, izan da, garraio, kolektibo, garraio, kolektibo. Ni buruan irudikatzen dut kamioi bat, hori datzita gainean. Zer markatua? Markatu berriz? Transberri. Berri nola idazten duzu? Ezin dugu. Berri izaten alda, amot, berri frutuak baiak eramatituena, Y-arekin inglesez. Ah, Garraioa? garraioa.
Ba bai, eta uste dut hemengo garraio enpresa bada, edo ez dakit hemengoa den, baina batzutan ikusten dira kamioi hori batzuk pasten, hori idatzita, beraz, txalo. Beste bat, Transfamily. Kolektibo. Kolektibo, espera dut. Beli, zuk zer duzu? Ez dakit betera garraio etortzen zait burura. Kolektiboa zen hori bai. Esker. Beste bat, Transkogam. Nola? Transkogam. Me trans. Dena lotua. Ah, ula. Garraio enpresa. Kooperatiba. Ba, dirudienez, kolektibo bat da. Bueno, bai. Okay. Transvida. Bida gazteleraz, VIDA. Dena lotua. Transvida. Ba, espero kolektiboa dela, no? Da, kolektiboa. Kolektiboa, bai. Kolektiboa da, txalo. Happy Trans. Kolektibo. Kolektiboa. Eta ez garraio enpresa bat da. Ah, oiama. Bai. Eta azkena, Trans Ohio. Garraio. Ohio. Bai, Ohio, bai, itza Ohio. Bai. Eta kolektibo bat da. Ah, dos. Ohioko kolektiboa. Ohioko, klaro. Zentzuak. Horrek ziren, bai. Jaten zinuen, hori gine zinuela nahi bozu Bai. pasatuko dizut lista. Pasa. Gero pixkat luzea da, baina... Falta nire gogokoena dela Stop Trans. Bai, hori Aipatuko ipatu nuen. dugu lehen. Dira kamioi txuri erraldoiak justu beltzez idatzita stop trans. Da, be, wow. Wow. Kriminala da. Bai, ez dut txartu, egia da, bai ikustitu dela pare bat aldiz, eta... bai. Nire dut galdera bat, bateri zuri jaiorekin, Ados, bai. lehen mokan dugu koizatea, zenbat denbora ematen zu goizitan, prestatzeko, albina bezala nitran. Ba, gaur egun oso gutxi. Egia Ja. esan. Gaur egun ja, 45 minututan, banago prest. Baina, karo, petxetu behar dugu... Baina 45 minutu jazteko edo 45 gosaldu, txatu... Dena, karo, baina esken nik zatut, oza, drageatzen Bai. aizenean diozu, edo. Bai, Dragatzen izenean bakarrik dut lanerako eta jazta, orduan. Goizetik egiten badut, rollo zerbait grabatzeko lo que sea, ordu bete, ez du gehiagorik behar. Ez? Wow, ez. Oso azkarra naiz. Eske bai zen enterako trukoa, bat ez da imeste ez? bekainek ez izatea. Bekainik abeko mundu bat, asko zobea da. Bai. Bekainek kriston lana ematen diote travesti bati. Zer, bekainak estaltzea dira, Estaltzeko bai. claro, orduan barituzu gutxinez, 40 minutu. Hori ongi egiteko. Hori? Zer Gero da berez makillaje. latexarekin edo la izkutatu Berrogei dira minutu kapa edo- bat. Edo ez, Bikainentzat, baizarekin egiten dut, barrazko pegamina esten dugu, hola Bai. Bai, kola, bai. Bai, hola. horrekin egiten Eta da. gainetik ematea... Hautsak eta gero ja... Ai, Baina ama. behar dira kapa desente eta lehortu eta beste kapa bat eta lehortu. Ez dute koloratu edo kendu dituzu? Kendu ditut. Eta zizu izerdia erortzen begietara? Ez dut izerderik egiten. Ze berez hortako egina da gure gorputzan, Bai. zer dia ez begietara jortzeko. Bekainak bai hortarako dira. Esku ditut zerbait. Ah, bene. Ikusten dut badut bat bakarrik. Ah. Bueno, beste egun bat. Tikip kentzen dut. Ez bilatu. Ez baina bekainen interesgarria da, ze aipatzen ginuen leheno kafe bat hartzen, eta egia da, Bai. zuk... Bai, Bizit- beniko bizit du dura lagu bat bateri, aste honetan egin toala dekoratu eta biziki untsa joaten zaio. Baina ni adibidez kentzen ditu nire bekainak. Ez da posible. Nire usen zait pila bat, bekainik gabe bizitzea. Ez Menik nita, maite dut jendeak ongi oso egin ematen dut, eta zuk ere oso egin ematen zu baina. zuk ziur ere. Ustez baira bekain pertsonak eta Beste bekain... beltzak eta beste lodiak diren. Zagit. Nire ustez da, como, guztiz, ez guztiz, baina, como, ateratzea normatik, en plan. Bai. Eski ez dut zeda bekainik nahi. Ja nahi dut, como, androide bat izan. Eta nire fantasia. Wow. Da birtzea, porque indagitzen zaizuela begira. Behin ikasle batek esan zidan, zergatik ez duzu bekainik. Eta- Erori bai. dira. Bueno, ezagitera, bueno, eta esan nion nik minbizia daukat. Baina zen bakarrik isiltzeko, eta flipatu zuen eta gero zion, no broma da, baina... Ez galdetu inbeste, eski jendeak jende oso ituta dago jenderi galdetzera bere fisikoaren inguruan. Eta horren da, como, Bai, pues, sorpresa. bat sobera da. Baiz, zerretik ez duzu bekainik, baina zerretik baditugu ere. Total. Ez dakit, Edo baina- zergatik duzu bizarra. Hori da, zergatik- bai, bai. zergatik, jo que se. Bai. Orduan izan gara itxusiak eta ez komentatu. Hori da, nire mezua. Bezinen galdera bat, hola, eantrak mundua mazen eskuin... Bai, eskuindarrik. bai, hori zen baduen galdera provokatibo bat, badira drag estilo ezberdinak eta drag eskuindarrik baden. Bada. Bada? Draga, Izenak.
Ba, Alisa Edwards, adibidez ezagutzen duzu, Alisa Edwards dela super handia estatu batuetan, eta RuPaul's Drag Race programan oso handia zena, eta oso fascista da. Orduan da, como, dragak ez dizu egiten pertsona zoragarria. Badago jende oso misoginoa draga egiten, badago jende oso arrazista draga egiten, badago jende oso kontra esan bat. Bada, baina, karo, eske zu pentsa, ez dakit, eske, a ber, edonork egin dezake draga, eta mundu guztiak, generalitate guztiek, eta pertsona guztiek egin dezakete draga. Baina egia da, askotan direla gizon homosexualak. Eta gizon homosexualak, askotan, gehienetan, gizona izaten jarraitzen dute. Eta gizona izatea... Bada, ateratzen duela gutxi Orduan, estatistika interesgarri bat, eskuin mutu jaren botoetan Frantzian eta homosexualek gehiago bozkatzen zutela eskuin mutuja bazen dolako estatistika bat ateratzen da dola gutxi. Eske gizon homosexual batek egingo luke edo zer gauza, norman egoteko. Edo zer gauza. Eta pixkat, lenguastan gertatuena Jean Messia eskuin muturreko egipziar jatorriko tipo batek esan duela, bizi duela asko txurien aurkako arrazakeria. Okay. Eta da... Eta nolatan. Bueno, besarkada bat, bueno, ez. Ez dugu agurtzen, ez. Baina bai hori, dragan dago denetarik. Eta dragan badago jendere oso... Eta ez du baipatu basieran, baina drag euskalduna ere bada. Eta justuki horren inguruan galdetu nahi nizun, ea baden iztegi berezirik, edo sortu duzuen agian iztegi berezirik. Ze asiratik egia da hitz asko erabiltzen ditugula inglesetik atera direnak. Ez dakit noiz bai burutazia dizuen, nola iztegi berezi bat sortzea, edo naturalki sortu den agian. Egia da, euskeraz olako hitzak sortzea pixkat dela pixkat zaila, eta bestan dela como lotxe ematen duela, ez como... Baina gure zaigu asko itzultzea, eta itzulpen como literalak egitea. Orduan, pues, zerbitzatu, eta olako gauzak esatea, oso guai da, eta pues hori, pues, zerbitzu bat, edo zerbitzatzea, edo lako zerbait, olako gauzak esaten dira. Eta gero, pues ez dakit bertzera matuko horretzen zaidan, baina da, gehienak dira itzulpen literalak egitea, eta jazta, eta ongi pasatzea horrekin. Pues ahi betzatea, ipurtzulotik, edo, olako gauzak esatea. Gero duzue, egualdeko jendea, espainol fatxak sartzen dira beti egitera eres espainol, zakitzer. Hemen niri sartzen dira eta esatute eres espainol, endaiarra naiz. Esan dute zu... Zer jartzen du zure nanan. Bai. Mela pela. Baina esot bada... Hemen bai. baditugu hor zarbumerrak, baina bada, ala ere, espainol kategoria bat, euskaraz den eduki guztietan sartzen dela, Espainiako bandera jartzera. Badira hemen ere, iparaldekoak batzuk zela franzizi ez dakize, frantzia da hemen, badira batzuk. Badira ere. Gutiago agian. Sistemikoa, esan dut, ni espainolak sartu zaizkit, mil aldiz, eta badaren TikToken, badaren komentario guztietan beti baduzu, deintzen momentu ez zabatzen bila. Baina beti baduzu, iruditzen zait baila espainol gazte batzuk sartzen dienak egitan euskaraz dien eduki guztiak bilatzera espres idazteko, eta jartzeko dien Espainiar gandera. Badute kriston sarea haien artean, bai. Da, pixkat, ekibalentea Frantzian halal gauzetan saltxitxoia jartzen duten tipoen uste dutenak direla bapatean Bai. Che Guevara negatibo bat, baina dira... Guri ere komentatu digute halal, korrikaren bideo hortan. Bale, oso ongi ere. Zila dozer gauza. Artikuloa korrikaren gainean idatzi du emazte batek, espainolak batzula bere tokia korrikan eta horok gauza. Zapatzen ginola espainola eta gu euskaraz bizitzeko ere berginola biziki... Bitxak, justu korrikaren bezperan biragunak. Kindak ditu iritzi batzuk. Iritzi oso traketxak. Dola gutxi esat lagun batzuekin, ezagun batzuekin eta noseke eta ea zergatik ezin zen egin aloro, bertxo bat gazteleraz. Gertatu da, egin zuten ETV bin momentu batez, eta liatu zen. Bai, enkate, bai, eta ni en plan, Ez egia. ¿Cómo? En plan, nola? Nola eritxe nahi duzu, honekin. Fuerte da jendearen iritzia. Proposatzen dizuedena da, hortan gelditzea, agian ez dakitea baduzun azken mezu bat podcastori bukatzeko. Promo bat agian. Bai. Promoak, ez dakit podcastak entzutea, eta gure showetara etortzea, eta beti joan travestiak ikustera, euskal travestiak garela gero eta gehiago eta zoragarriagoak, eta kontsumitu travestismoa.
eta izan travestiak, eta izan itxusiak, eta izan normatiboak, eta izan nahi duzen bezala, baina ez izan normatiboak, mesedez. Kopak hautsi. Eta izan, eta monogamoak ere, ez izan monogamia da, vamos, mundu gauzarik okerrena da, norman guztiz sartzea, eta kapitalismoarekin jarraitza, ordan, ez izan monogamoak. Ba, mezua pasaraziko dugu beraz gure publiko guztiari. Baina positibo, En plan, Positibo. Hori da Perfecto. bukaerako mezu hori, positiboa. Bo, mila esker Albin Astardaz gurekin Zuei izanagatik, baitia. mila esker geneko. Mila esker zuei ere, hemen izatagatik, beti bezala. Esker zuri, Esteban. Ni esker zuri, Esteban. Eta aurrengo batera arte, bitartean, gau pasa hon.